Eta orain bai, ezagutu ditugu, protagonista nagusiak gogo biziz daude hemen dagoeneko oholtza honetan dantzan hasteko eta bide eman dizaiogun lehiaketari. Bai, lehendabiziko bikotea esan bezalaxe aurkeztuko dizuegu, Azpeititik datoz Jon Ander Iriondo eta Maider Arrieta. Lehendabiziko aldia da seguran parte hartuko dutena, oso txikitatik dantzan ari dira eta hemen ditugu gaur ere dantzarako prest aurrera bikote. Fandangoa dantzatu digute, lehendabiziko bikotea osatzen dutenek, eta harina dantzatu horretik, izaro beren jantzi buruzko pare bat aipamen. Hori da, badakizu txapelketa honetan, jantziek ere saria dutela, eta beraiek soinean daramatzatena buruz esan dezakegu, Aizarna Zabalgo eta ezkontza bateko argazkietan oinarrituta daudela soinean daramatzaten jantziak. Bueno, bikote, arnasa pixka bat hartu duzue, bai, bigarren piezarako prest, aurrera bada. Aurrera, bai.